Ferro Leitzola naiz, Gasteizekoa, eta berez artista bisuala naiz, orokorrean bideoarte esperimentalean aritzen naiz, baina literatura eta ilustrazioaren munduan ere betidanik egon naiz. Orain arte errelatu motzak eta fanzineak eta lakoak egin ditut, eta oraingoan ipuin motz ilustratu bat egitera etorri naizona, Zuberara. Basaburua eskualdeko 4 herriko ordezkariekin bildu ginen, eta 4 herriek deliberatu genuen, edo proposamena egin zen udalbiltzaren proiektu honetan parte hartzeko. 4 herri hori gara Lesantzu Izunarre, Liginaga, Ligi Aterei eta Etxebarre. Idazten hasi nintzen oso txikitatik. Betidanik izan naiz oso lektore amorratua edo beti asko irakurri dudala, irakurle izan naiz. Eta orduan beti gustatu zait historia kontatzea, edo ahoz, edo idazten. Eta justo hori, idatzi nuen errelatu txikia, amak hartu zuen eta institutura eraman zuen eta eman zidaten sari bat batean. Nik zer jakin gabe eta horrela nintzen pixkat gehiago idazten. Eta adibidez nik ikus-entzunezko gradua egin dut, baina guionista izan nahi nuelako, batez ere hori idaztea eta zerbait kontatzea. Gero konturatu nintzen mundua ez dela oso erreza eta eduki behar dituzula kontaktu asko. Orduan nire bidea egin dut pixkat eta hori errelatuak idazten, hainbat antologia atera ditut beste idazle batzuekin, fanzinak idatzi ditut, eta gero ere ikusi dut bideoartea ere asko gustatzen zaidala, eta nire azkenengo lanetan adibidez pixkat nahasten dut bideoartea eta literatura. Nire azkenengo lan izan da Leioa Inarrosten, eta hartu nuen Virginia Woolfen eleberri bat, eta buelta bat eman nion, idatzi batzuk egin nituen, eta egin nuen bideo esperimental bat animazioarekin. Orduan horrela hasi nintzen pixkat idazten, baina saiatu naiz ez gelditzen bakarrik hor idazketan, marrazkiak eta bideoak eta hortik ere ateratzen pixkat. Nik hasieratik baneukan oso argi zeri buruz hitz egin nahi nuen nire ipuinean, eta doluari buruz zen, doluaren kontzeptuari buruz, baina ez nuen pixkat dolua negatiboki hartu nahi, eta orduan saiatu naiz samurtasuna bilatzen eta irudimenaren munduan sartzen. Nire bi protagonistak izango direla umeak, bi ume txiki, eta doluaren bidai honetan izango dute beste laguntzaile bat, sorgin bat. Eta sorgin honek lagunduko ditu bi neska hauek dolua pasarazten. Datozen urteetako erronka nagusia, euskararen erabilera egunerokoa izan dadin, normalizatu dadin. Okan ezagun parada gure hizkuntzan geroan proiektatzeko eta gure hizkuntzan amesteko eta plazerra hartzeko. Guretzat erronka interesgarria izateaz aparte, etorkizunerako bide emankorra izango dela pentsatzen dugu.